Pasaden urriaren 14 eta 15ean 25. Sisili torneoa ospatu zen Gernika-Lumoko jaialai frontoian. Bertan, 20 herri desberdinetako, 7 erkidego desberdinetako eta 400 gimnastatik gorako ordezkaritza izan zen. Sariak banatzen Itziar Saede Okariz, Sisili Klubeko lehendakaria, Jose Luis Tejedor Vicente, Euskal Gimnasia Federazioko presidentea eta Ziortza Bilbao Gernika-Lumoko zinegotzia izan ziren. Umeen mailako maila absolutuan, lehenengo mailan Donostia geratu zen, bigarren Natación Pamplona. Hain zuzen ere, makilla eta ustaiekin egindako lana. Junior absolutuetan, lehenengoa Tolosa, bigarren Boecillo, hirugarren La Victoria Valladolid, pelota eta zintaki. Senior absolutuetan, lehenengo maila Sakoneta M, ustai eta pelotakin, bigarren Sakoneta K, hirugarren Larraona. Juvenil oinarrizkoan, lehenengoa Tolosa, pelota eta zintakin, bigarren Torrelavega, pelota eta zintakin, hirugarrena La Victoria Valladolid. Eta torneoko sari nagusia Sakonetarentzako.